aspaldiko urtetan entzuten ari gara feedbacka benetan tresna eraginkorra dela ikaskuntza prozesuan eta hala da. Azken batean hezitzaileari zein ikasleari laguntzen diolako jabetzen ezinbestekoa dien galdera batzu ezta? Zer da ikasiko duguna, zertarako ikasiko dugu, nola jakingo dut ikasi dudala, zer da oraindik ikasteko daukadana eta zer egingo dut horretarako, ezta? Horren bueltan kokatzen da ebaluazio hezitzailea eta azken batean feedback eraginkor batek laguntzen dio ikasleari kontzientzia hartzen prozesu horretan guztian nola doan, ezta? Baina behar bada ez genuke hor jarri nahiko azpimarra, hori jakinda ezinbestekoa dela, markoan saiatu garena da azaltzen ebaluazio hezitzailea eta feedbackak horretan asko laguntzen du ahalduntze ariketa badela ikaslearentzako. Nolabait hezitzaile guk geuk konturatu beharko genuke ebaluazio hezitzailea praktikatzearen garrantzia nagusiki dagoela ikaslea laguntzen diogulako konturatzen ikaskuntza prozesua berea dela eta ez beste inorena. Beraz, ahalduntze ariketa potente bada, eta horrek zertan laguntzen dio ikasleari, uste dugu laguntzen diola bere bizitza propioa eraikitzeko prozesu horretan oinarri importante batzuk jartzen. Hau nirea da, prozesu hau nirea da, nik egin behar dut nire bidea, eta gero helduak eta hezitzaileak hortxe izango ditut bide lagun, baina nik egin beharreko prozesua da. Orduan, horretan ere feedback on bat ematen ari garenean, ari gara ahalduntze ariketa horretan laguntzen, eta uste du honek garrantzia duela.